Bideo honetan bihotz maiztasuna eta arnaz maiztasuna nola nortu behar ditugun azalduko dugu. Bueno, azteko bihotz maiztasunarekin hasiko gara. Bihotz maiztasuna, bihotzak zenbat taupa ematen dituen minutu bakoitzean neurtzean datza. Pultsoa bihotzeko taupade gure arterietan sortzen dituzten mugimenduak dira, uzkurtze eta erlaxatzen mugimenduak, eta lehenzan bat moduan pultsoa erabiliko dugu. Pultsoa neurtzeaz gain, eta honen maiztasuna aztertzeaz gain, indarra eta ritma behiratu beharko ditugu, hauek bebai alterazioen erakurri izan daitezkeak. Bueno, orain pazientea gutuko dugu eta eskuak arrituko ditugu. Kaixo, miren, negarazten daiz eta zure izan ezan daiz. Orain ikutxan notuko dizu, bihotzeko funtzionamenduaren erakusle delako eta informazioz komanak dugulako honi buruz. Horretarako eskuak arrituko ditu. Prozedura burutzeko, atzamar erakuslea eta luzea erabiliko ditugu. Gogoratu, ezin dugula atzamar lodia erabili, interferentziak sortitzakelako pultsua nortzeko momentuan. Kasu honetan, arteria erabiala erabiliko dugu, eskerrik asko, eskumuturrean dagoena, baina karotida eta brakiala bebai erabilgarriak izan daitezke balorea nortzeko momentuan. Prozedura hau, minutu batean zenbat taupada sentitzen ditugun neurtzean datza. Horretarako, hasiera batean, bi atzamarra hauekin, arteria erradiala zanbatuko dugu, indar handiz, eta gero gutxika-gutxika askatzen joango gara pultsoa nabaritu arte. Orduan, minutu batean zehar, zenbat taupada nabaritzen ditugu, kalkulatuko dugu, eta gero erregistratuko ditugu. Bera konturatzen ez den bitartean, bere toraxa aztertuko dugu, arnaz maiztasuna lortu alizatik. Modu honetan egingo dugu, pazienteari esan gabe, bera urduriz jartzeko eta maiztasuna esaldatzeko. Arnaz maiztasuna, minutu batean egiten diren arnaz ziklo kopurua da, eta ziklo bakoitza arnaz gora eta arnaz bera batez osatuta dago. Bueno, guk toraxaren zabaltze eta gultatzen mugimenduak behiratuko ditugu, eta horiek antzeman ezin baditugu, fonendoaren laguntzaz, airearen fluxua entzungo dugu, eta maiztasunaz aparte, sakontasuna, erritmoa, zailtasunen agerpena edo soinuen presentzia, baina kalkulatuta erregistratuko dugu eta horreko neurketekin konparatuko dugu.